Aupa! Wow! Eba, jolastu dezagun elkarrekin autoekin eta puzikekin. Alex, ez alduzu ikusten oso lanpetuta nagoela. Ongi, ba. Ideia bat daukat. Puztu dezagun. Bai, hainbeste puzika. Az dadila festa. Eba, jolastu dezagun elkarrekin. Ez dut hau egingo. Zatoz, goazen jolastera. Ez, Alex, ez. Denbora gehiegi telefonoan ez da ona zuretzat. Ona etorri, bihurria. Ez dauka graziarik, itzuli mesedez. Begira zer egiten duzun. Dibertsio gehiago izateko unea da. Alex, gelditu hemen, itzuli nire ipada. Arrapa nazazu ahal baduzu. Ona etorri eta harrapatu nazazu. Ez duzu ihesbiderik, Alex. Alex! Harrapatu zaitut, Alex! Ez nauzu harrapatuko. Zer gertatzen da hemen? Aita, hau dena nik egin dut. Jolastu nahi genuen, besterik ez! Tira, oso sormen handikoa da hori, Alex. Aurrok, egin dezagun puziken lurra beheko solairuan. Goazen. Lagunok izan sortzaile eta ondo pasa familian. Zer da, hau? Staffy, begira zer daukadan. Eba, eman ezazu. Ez nire da. Eman ezazu. Eginda.
eta azken ukitua. Eva, etorri ona. Deitu didazu, Stefi! Hau niretzat da! Bai, Eskerrik asko, Stefi! harrapatu zaitut. Stefi! Gelditu hor bertan! Stefi! Stefi! Harrapatuko zaitut! Ez. Bai, angurri perfektua! Emango aldidazu apur bat. Bai, noski! Eva, engainatu nauzu. Harrapatu zaitut! Hauek dira Evak gehien maite dituen jostailuak, eskutatuko ditugu pusiketan, dibertsioagatik. Lehenengo jostailua. Eva, etorri ona. Stefi, non daude nire jostailuak? Hor daude, haha. Zer! Bai, horiek nire jostailuak dira. Stefi, itzuli orain bertan. Ai, ez hona dator. Ai, Stefi, Eva, gelditu egin bakea, ez borrokatu. Barkatu, Eva. Barkatu, Stefi! Hori hobeto, neskak, ea. Neskak, bete ditzagun puxika hauek urarekin. Urrengoa. Urrengoa laranja da. Zer egiten ari zara?
Puzgarri hau elkarrekin puztuko dugu. Puzgarri hau elkarrekin puztuko dugu. Oso divertigarria izan da. Bai, primeran. Globo puztua lehertu dugu, bai. Eva, Steffi handiagoak izan gaitezen. Harrapatu nazazu. Divertigarria izan da. Goza dezagun apur bat. Eva, Steffi, Agur, aita. Agur, agur. beste egun divertigarri bat nire seme-alabekin Eva eta Steffi. Dasha, Alex, lehertuko da edo ez? Ez da lehertuko. Bai, lehertuko da. Egiaztatu dezagun. Ene, galdu dut lehertu da. Eta hau zer? Bai, lehertuko da. Bai, lehertuko da. Ikus dezagun. Irabazi dut. Eta hau zer? Lehertuko da? Ez, oraingoan ez. Bai, lehertuko da. Egiaztatu dezagun. Ezinezkoa miraria da. Ez da miraria, Alex, zientzia da. Bai, berriro irabazi dut. Asmatu duzu, Dasha, globo etxean jolastu dezakezu. Juhu! Ez da hain divertigarria ere. Esperimentu honetan, orratzak globoa lehertuko duen asmatu behar duzue. Ziur nago lehertuko dela. Ene, lehertuko da. Baina gogoratu, esperimentu guztiak heldu baten gainbegiradapean egin behar dira. Nola da posible? Imaginatu globoa espageti handien antzekoa dela airea globora sartzen duzunean. Zabaltzen da airearentzako leku bat egiteko globoan bi eremu daude. Non goma ez den luzatzen, beraz arretaz zerbait zorroi horien artean jartzen baduzu espageti zati batzuk alde batera mugitzen ari zara elkarri eusteko utzi gabe. Eta gehiegi luzatu ez direnez orratzak zeharkatzeko leku dago eta globoa ez da lehertuko. Ikusgarria. Baina merezi du. Nahi duzu ezinta erabilita egiten den trikimailua erakustea. Bai, erakutsi. Zintak zuloa txiki mantentzen laguntzen du eta globoaren azalera elkarrekin mantentzen du airea azkar irteten ez dadin, beraz sekretua da. Zinta globoan jartzen duzunean eta zulatzen duzunean globoa ez dela lehertzen, Dasha, Alex, hurrengo esperimentura pasatuko gara. Globoekin eta limoi esperimentuaren garaia esperimentu honetan limoi batekin globoa lehertzea posible den jakin behar dugu.
Limoi batekin ezinezkoa. Probatu dezagun. Ezinezkoa da. Limoi azalarekin ere egin dezakezu. Ados, saiatu egingo naiz. Funtzionatu du. Laranja eta limoiarekin saiatu nahi duzu. Globoak lehertzen dira zitrikoaren zukuan azidoa duelako. Azido horrek globoa ahultzen du eta lehertzen du. Ene, magia da. Ez, Dasha zientzia da. Bai, hurrengo esperimentura pasatuko gara. Hurrengo esperimentua globoa eta paperarekin da. Paper bat, benetan. Lehenik eta behin globoa buruan bildu behar duzu. Ondoren, globoa paperraren ondoan eutsi. Oro, nola egin duzu hori? Paper gainean magnetu bat bezalakoa da, globo batean itxasten dena. Eta papera ukitu gabe jaso dezakezu. Globo bat buruan bildu eta gero paperraren ondoan mantentzen duzunean papera globoa itxasten da. Hain da fresko eta magikoa. Ez, Alex, zientzia da oraindik. Nire txanda. Hau gertatzen da globoa buruan igurtzi eta elektrizitate estatikoa sortzen duenean. Paper zati txikiak erakartzen ditu eta globoa itxasten ditu. Lan bikaina aurrek. Aita, zergatik lehertu ziren globo batzuk lehen esperimentuan. Bai, azalduko alduzu mesedez? Noski haurrek. Globo bat hiltze bat azpian sakatzen duzunean, presio guztia puntu txiki batean sartzen da eta globoa lehertzen da. Ados, ulertzen dut. Ados, ulertzen dut. Zer gertatzen da hiltze gehiago baditugu? Hiltze gehiago baditugu, presioa puntu askotan banatzen da, beraz zailagoa da globoa lehertzea. Orduan, horregatik ez zenuen azken globoari eztanda egin. Horrek esan nahi du puntu bakar batek ez duela presio gehiegirik jasotzen, eta globoak ez duela eztanda egiten. Gauza bera gertatzen da globoaren gainean jartzen bazara. Benetan, ezin da, ezin dut sinetsi. Eta globoek ez dute eztanda egiten. Bai, pisua berehala banatzen delako globo guztietan. Bai, orain ulertzen dut. Dasha, Alex, gaur gauza asko ikasi duzue. Orain joan zaitezkete eta globo etxean jolastu. Itxaron pixka bat zer da hori? Badakit zer den, aupa, globo geruza anitza da, goza dezagun umeak jolasten ari diren bitartean. Baina gogoratu, helduen zaintzarik gabe esperimentuak egitea ez dagoela onartuta. Aupa, azkena. Ez, bat gehiago. Nire lagunak. Ongi, non daude umeak? Alex, Dasha, prest zaudete azken globo eztanda jokoarako. Goza dezagun eta eztanda ditzagun globo guztiak zatoz. Eztanda, ikaragarria. Nire kolorea gorria da. Nire kolorea horia da. Nire kolorea urdina da. Horia da. Dasha, zu zara berriro. Ai, ama. Beti naiz ni. Hori da. Dasha. Dasha. Horia.
Gorria, mesedez, gorria, mesedez, eskerrik asko. Nire kolorea urdina da, urdina nahi dut. Irabaziko dudala uste dut. Horia tokatu da. Gorria, Baietz! Aupa, globo estanda esperimentua maite dut.